Bueno, guardia jarrera, Joseba. Guardia, ondo itxita, ez da, gibelak eta ondo abesten, ez da? Bekaldea, goikaldea, eta badoa. Bat, bi, txu, ba! Ona! Bat, bi, txu, ba! Ona! Ai, ama, izerdi patxetan jarriko nauk, zeirutu zaizu kaldean azten badaituk. Primeran. Ondo, ez da? Adi lagunak, Danel dakau hemen, boxeolari irakaslea. Bai! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Danela mando ongi etorri, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Bueno, oantxe, boxealari hoia izan dakua, oantxe bigarren hezkuntzan irakasle, eta gero ukabilketan, proiektu poli batekin ibiltzea eskuartian, ez da? Bai, hala da. Eta zertan datza proiektu honek? Bada proiektu bat oindala 3 urte jarri nuena martxan, uztartzen dituena kirola alde batetik, boxeoa kasu honetan, eta euskararen erabilera. Ze gauza ona. Bueno, lagunak, ibiliko gea arrautzak Turkiako erara egiten, eta nola ez, Danelen bizitzai errepasu bat emango jo. Bueno, lagunak, eta Danel, garatuko ja nundik noa ibiliko gaituken errezetakin, bale? Esan diau nahi da, arrautz batzuk Turkiako erara ingo deula, eta arrautz horiek ingo dituguna eskalfatu. Eskalfatuta, baino ingo ditugu, behitu, saltxa bat, jogurra, baratzuria, eta menta ostuekin. Hori ingo ditugu txikitu, baita txikitu, eta jogurra naztu. Arraro izateke, hemengoan izateke, jogurra batzu ja bota behar aldio? Bai, batzu ja eta gordina botako jo. Ikutu berezi bat ematen dio. Gero ingo dugu hemen, bi saltxatxo ingo ditugu hemen. Ospinolio bat, belarrekin eta piperminakin, bueltat emango jo morteruan piperminei eta belarrei, eta gero olio eta ospinetan sartuko dugu, eta gero hori alinatzeko erabiliko dugu. Eta baita ere ingo dugu gurin berezi bat. Gurin honek komino pixka botako jo, piperrautz gozua, eta bestia pipermina dakana, osea pikantia, eta ingo deure bai gurin bat horrekin, baitare arrautzan gainetik botako diona. Hoi gutxi balitz, ingo deu, pinazi haueke bai, gorritu, gainetik botatzeko, eta orduan izangoa, oinarrian jogurra jarriko jo. Gero arrautza, gero bi alino hauek prestatzea gainetik botako izki jo, pinazi batzuk ere bai, eta baitare botako dio, enbedakau, siazerbak. Siazerbak ingo ditugu prejitu, gainen jarri, eta beste histori bat iteko hemen dagauna, patata berezi dat ingo dugu. Patata hori ingo dugu egosita da honian ingo dugu birrindu esnetan, eta esner horrei irina botako dugu. Masatxo bat bezala ingo dugu, eta masa horrekin talotxo batzuk ingo ditugu bezala, baina patata taluak izango mazian bezala. Eta jarriko ditugu lagungarri bere bai, arrautzan bueltan. Ados? Bikaen. Jante semuz moldatzeaiz? Ondo, gustatzen zait. Gustatzen zait? Gainera jatea bada boxolarion atal garrantzitsu bat. Bai, ez da, hor indarra hortik etortzek, ez da? Bai, eta gainera dieta oso zorrotzak inbar ditugulako. Bai, oso sufritu indek dieta horiekin, edo, bai, Bai, 56 kilo azpitik boxeatzen nuen. Eta beti bitzen ginen, hori ura edatari usten genion, jatari usten genion, da gainera inolako ezagutzari gare. Ez que hori brutala izatek, nola azkenengo lau bostegun horietan sekatu itezeaten, ez da, pisu hortan sartzeko, eta gero 24 orduan berriro zenbak kilo hartzitu zuen. Hori berez da profesionaletan, aurreko egunean pisatu egiten direla, ni boxoa amaterrean lehiatzen nintzen, eta egunean bertan, 2 ordu lehenago, pisatu bihar zinan. Eta askotan... Zara ahul, pisatu, jan zerbait, eta borrokatzera. Eta borrokatzera, Eta ahultasun horrek merezidik pena, askotan ez di merezik pena pare bat kilo gehiotan borrokatzia edo, baina bestek... Ni bentsat, ala ingonin, nahi galdu borroka, baino goziak ondo. Berez, baina arazoa danok egiten dutela hori, eta orduan beste egizten badut eta zuk ez, gero aurkitzen zara pertsona oso indartzu baten kontra boxeoan. Karo. Bueno, hori dana joratuko jau, baina horrena martxan jarriko ditu, bale? Martxan jartzeko, baratzuia zuritukoek, pare bat ale, bale? Gero, hau pixka txikitukoek, eta jogurrak inaztuko ju, bale? Hoi ire kontu, ni patata egosten jarriko jat,
eta saltxa haure bai martxan jarriko ditu, bale? Edoto. Eta noiz arte bozo guan, zara, ikutzi bozo ditu, baina guandik gaztia, ezta? Bai, berez lehiaketa da utzi dudana, Vale, entrenamenduetan eta ibiltzen aizelako astero entrenatzen lagunekin eta bar. Vale. Baina oin dela ja, 4 urte edo pasatu dira utzi nionetik lehiatzari. Zemat urte askako antxe da nero? Oin 27. 27. Bai. Eta 24 edo 22 utzi nuan. Bai. Baina arrakasta errek eukituan, ez da, Bizkaiko txapeldun, Euskadiko, Espainian etxekia ze lortu bai, brontzesko domina. Brontzesko domina, hori dek. Bai. Zemat urte txokin hasitan da, nola izan nuen ibilbide hori? Bai, 14 urterekin hasi nintzen, 14 urte arte futbolean aritu nintzen, eta asko gustatzen zitzaidan. Baina presio handian aberitzen nuen futbolean, eta orduan erabaki nuen probatzea beste kirolen bat. Nola eta sortu zitzaizun probatzeko boxeua da? Ez dakit, baneko gogo bat, karate probatu nuen aurretik, ez zitzaidan gustatu larregi, eta gero amak esan zidan, norketa amak, bazegoela boxeoa apuntatuta nengoen gimnasioan, eta holan, 14 urterekin. Osa, behazion gimnasio batean boxeoa zehola. Eta esan zidan, venga, Daniel, animatu bai eta probatuzak. Bai. Orduan, 14 urte txokin jun, probatzen hasitan, nola izan hona horrengo urratzak. Hor, gorra, azkenian boxeoa, ez da, area jun, eta jasoi biardek, baina jasoi bai, ez da? Bai, hasieran beldurrarekin, ez dakizu non sartzen zaren, da niretzean sekula ez da egon traizio bat olan boxeoaren aldekoa, edo niretzat kirolera bat ez ezaguna izan da. Baina, bueno, gero azten zara, ikasten dozu, eta bereziki denbora gehiago daukan jendeak, erakusten dizu zer egin, nola egin, eta asko zaintzen zaitu, noski. Ez zaitu sartzen horre gerrara jakin barik. Hori da. Eta berezilekena amak esatia, ez da? Zertan nola tan esan zian boxeoa jotia, ama baten beti nahi du, semiak ez borrokatzia, ez motokrosen ibiltzia, ez eskalatzen ibiltzia, ez da? Bueno, normalian, badaudanetikan, baina... Bai, berez, ideia esen amarena izan, nik eskatu nion boxeoa nahi nuela, eta igual akaso berak tokia esagutza beti, konfiantza man zion, eta aitak bazukan beldur gehiago, bai, ez zitzaion gustatzen printzipioz ideia, eta, bueno, ditugolako gai aurre iritziak, normala denez da kirol gogor bat, eta ez da errazabez umea bidaltzea boxeora jakin barik zer topatuko duzun. Baina zuz nola zinean, bueno, ja inumia ez zinean, ja 14 urte txokin, bai, bigotia hasita, ez da? Hori da, gaztetxoa. Gaztetxoa baino pentsatzen dek izona izela momentu horietan, bai, ez da? Bueno, pentsatzen duzuna baino gutxia, uste duzu baietz, baina... Hori alaek. Bai, boxea horretako ondo dago, bai, zue tokian jartzen zaitu berea gainera. Bai, futbolean arro heltzen zara, eta boxeoak jartzen zaitu harin. Bueno, eta nola izan nituan lehen da biziko lehiak, eta noiz ikusi zilan iri adibes entrenatzaileak esatikela presta, segatik ez teke holtza gaine iota konbate bat iten, ja hitz potolu dituk, ez da? Bai, hasiera noarkabean azten zara gimnasioko jendearekin olako borrokaldiak egiten, igual esperientzia gehiago daukan jendearekin, edo zu baino adin gehiago daukan jendearekin, eta gero azten zara beste gimnasioko gazteekin zure adinekoak eta zure esperientziakoak direnak, eta, bueno, heltzen da momentu bat, zeinetan askotan entrenatzaia baino norberak esaten dio, nagoela prestatuta lehiatzeko, eta askatzen diozu borrokaren bat, antolatu edo, eta alako batean debuta egin nuen hor Club Deportivo Bilbaon. Zenbat urte txokin, noiz izan zen urratz hori, zenbat denbora pasatu zen egun hori iristen? Ez dakit zenbat izango zen, igual 15-16 urterekin alako gauzaren bat. Osea, bai, urte eta erdin, opare bat urtean, ja preste hon. Bai, hori da. Zer muskuntzuan aurrenengo lehiak eta nola izan zuen aurrenengo hori holtzaigo eta publikoa beira eta aurrenengo horron aztekenean dan ba. Kriston urduritasuna. Bueno, ez da egon borroka bat bez, ez nahi zen ahigo beldurtuta, urduri... Beti eukieko txitxarek eta beldurak eta historiak, Bai. Eta gero konturatzerako... Hori kudeatzen ikasi igual, Bai, horretarako dauz entrenamendua bebai. Karo, eserke zaitu prestatzen igotzeko hor, ez dakiz zenbat pertsonen aurrean, beste pertsona batekin... Ez ezagun bat, derrepente holtza gainia, esate gauznen nundik noa jokoziak, gogoratzeiz lehen da biziko ukabilkada hori jaso guana hor gainean, o eman nuana, zizan nuan lehen da bizik jaso o eman. Ba, seguro ni jaso, seguro, bai. Bestia esperientzia zitxekan, o bestiare bai nobato bat zan, edo... Izan ere nire kidea zen, gimnasioko beste gazte bat. Ezautzen zen, Bai, ezaguna gine, eta bagenekien bakoitzak ze doain eta ze, bai.
Eta, bueno, izan zen polita bat, exhibizio bat izan zen, azkenean. Exhibizio bat, zer gertatu zen? Nola, zein gelditu zen? Ba, ez dakit ez da garaile bat egon zen. Igual nulo, zeolakoetan batzutan bi hoi eskualtzatu, eta dano, posik etxera. Bikain. Eta, bueno, gero, noiz itorri zen lehendabiziko lehiaketa garrantzitsua, esatekena, o baliozula bai Bizkaiko txapelduna izateko, edo bai baliozula puntuazioetako, ez dakit nola funtzionatzen historia horrek. Bai, gero egin dituen beste 3 borroka edo halako zerbait, eta gero ja txapelketan sartu nintzen, Bizkaiko txapelketan, eta urte hori izan zen oso paroa, lehenengo Bizkaiko txapelketa, gero Euskadikoa, eta gero Espainiakoan ibili nintzelako, Eta irabazi dituan, oza, junitzen? Bizkaikoa irabazi. Eta nola izatea Bizkaikoa irabazteko, adibidez? Zuz ranking bat pasa behar dezu, edo jartzen duelenoko garaian kontra jokatu behar dezu, nola da historia? Boxeoan ez dago liga bat, olan futbolean ulertzen dugun moduan, eta lehiaketak irekia dira, orduan norberak izena ematen du, eta barruan zaude. Eta orduan jendea irabazten du borroka, eta irabazi ala aurrera egiten duzu. Eta montu batean finalera etzen zara. Piramidala bezala jungo zinan, eta aurraino jungo zinan. Hori, finalera heldu, eta hori. Eta irabazi, eta orduan Euskadiko txapelketarako klasifikatu. Euskadiko txapelketa zenbat borroka izan zian berriro? Ba, izan ziren, ustot, bi borroka izan ziren, ustot. Semifinala eta finala izango genuen bezala, ez da? Hori da. Eta, nun izan zan hori? Ba, hori izan zan, Getxon. Getxon. Bai, finala, Bizkaiko finala izan zen Sestaon, eta Euskadikoa izan zen Getxon. Vale. Eta hori egun da irabazire bai, urte horretan, Bai, urte horretan. Eta gero ja Espainiko salto hori nola izan zuen? Eta gero Galiziara joan nintzen, hori Espainiako txapelketa egiteko Euskadiko selekzioarekin. Eta hor, zandek, bigarren gartu itzara? Hor, hirugarren. Bai, hor, abentura asko izan genituen, joan ginen hori Euskadiko selekzio moduan, eta lehenengo borroka izan zen Andaluziako ordezkariaren kontra, irabazi. Eta gero Espainiako selekzioaren ordezkoaren kontra tokatu zitzaidan, eta, tratua izan zen arbitroak euren alde, tipoak oska egin zidan sorbaldan, izan zen... Sasarretutatea zinen hortik, ez da? Espektakuloa, bai. Eta galdu, 2 puntu kendu zizkiaten be bai. Ein Oskana, Tyson da bestia bezala, no? Nola zan Tyson da... Eta bestea zen Holyfield uste dut izan zala. Belarrian Oska intziola eta... Bai. Zuketzen nio nien orduan bueltan. Ez. Boxeoa asko dauka lehiati, baina asko dauka bai kiroltasunetik eta hori... Aladek. Funtzeskoa da hola. Bai, kiroldanetan gertatzen dan bezala. Danetan daude liskarrak, danetan lauto, baina biozearra dan, batzut ezatu nola egia bi pertsona elkarrekin ukabilkak ematen eta gero besarka behar bat eta elkarrekin afaltzen egun, eta orkiston anaitasun handia da, ez da? Bai, gainera egon zaitezke hilabete bat jakitun borrokatuko zaela pertsona batekin, eta ekozu buruan pertsona hori burrukatu behar zaelako, eta zu bakizulako pertsona hori dagoela pentsatzen zurekin burrukatuko dela. Eta gero, bukatzen dozu burruka, eta lagunen antzera, eta izan ere harremana mantentzen dut. Eta gerotzen di eta hobetzen di harreman horiek gainera, ez da? Bai. Ze ona. Bueno, eta boxeoak iri, ze emandik boxeoak, zer emetei gehiena? Ba, boxeoak eman zian momentu oso garrantzitsu batean bizitzeko estilo bat. Nik hori eskertzen diot gehien. Azkenan, disiplina bat, ohitura batzuk, eta gorputza... Azkenan, gorputza bilaketzen da tresna, eta gorputza zaindu behar dozu. Orduan, ondo lo egin, ondo elikatu, festarik ez... Hori da nik gehien eskertzen dio dana. Gero, esperientzia, lagunak bebai, eta, tresna asko, gero, unibertsitatean nengoenean, niretzako zen, placer bat egotea liburutegian ikasten, zaten, gonaiz dietak egiten, gozea pasatzen, kolpeak hartzen, korrika goizeko 5etan, hemen nago gozo kafe batekin, jaten nahi duena, eta ikasten, orduan, bizitza beste begi batzuekin biratzen dozu, eta egia esatezun bezala, no? Azenian da, kirol bat hain bakartia zea, azkenian, ez da, zu zea, zu bestean aurkazea, eta zu entrenatu berzea zuretzako, eta zu inbiarrezu dan, ez da? Eta honen nahi bazu izan, esan dezuna, ez da? Korrika, entrenatu zen bat, entrenatzen zenun, nola egiten zenun? Entrenatzen genuen astelenetik zapatura, eta egunero entrenamendu bat, eta 3 edo 4 egunetan 2 entrenamendu, goizez korrika egin bar genuen, eta arratsaldez entrenatu. Eta geho zeatik iritsi izan, unia esan zelula utzingo deuen.
Bai, gauza lehenengo unibertsitatea utzi nuen, urte hori oso ondibi nintzela lehiatzen, unibertsitatea joateari utzi nion. Bale, osan zentzen ikasketak utziko ditut eta kirolea... Bai, zentratuko naiz. Bai, pasak gero irabazten duzu Euskadiko txapelketa, emote dizute bokata txorizo bokata bat. Eta zuten ni honekin ezin dira bizi, Hori da, ala izan zen, eta orduan esatu duzu, zerbait egin bardot, eta gainera beste bai interes batzuk izan ditut, eta ikastea gustatzen zait, eta orduan, heldu zan momentu bat, konturatu nintzela, boxeoa bai, baina bakarrik ez, eta... Beti beste zozarekin kudeatuz, eta... Hori da. Bai, sakio kiroletan hori da... O lesio batek, o zer gauzak, egun batetik beste kanpoan uste izu, eta zo ikasketa gabe, eta zera gabe, eta azkenian hor gelditzen zera txintxilian, ez da? Hola, ondo. Bueno, hemen txe, patata egosten jarri jau, Igori oso ondo txikituek. Esango idazu, a ver, Ni gehiago txikituko nian. Baina, bueno, ez da zerretatzen. Danak, baina, bueno, lasai. Ingo jau erreportaia batea jungo gaituk, eta gero teknikara gautzi labana hundilak itemango zerratatak. Konpondu ez, gehiago txikitu. Ondo, konpondu ez da opuskatuta, lasai. Txiki egiongo gozan, da nahiko manuna hundillo orduan bai eustan, hori ezintana. Bueno, eta noa jungo gaituk, Somos Kofian bakeri, Donostin dao, eta ingo igu arrautza, beneditar batzuk. Guazun ikustea. Kaixo, gu Paula eta Estefano gara, eta hemen gaude Donostian, Antigua auzoan, gure proiektua azaltzeko eta zuek ikusteko, hemen Somos Cafe. Ni betidanik izanen nuen sukaldaria. Txikitatik programa guztiak ikusten dituz. Hortikan aurrera ja neukan nire objektiboa, Baskulinari Zenterrean sartzea zala, hartu zidaten. Bukatzerakoan, sartu nintzen lan ezberdinetan, gero Estefano Ekuadorrekoa da, eta honea etorri izan bera ametsa betetzeko. Eta ere hor egon zan laburte, biak hor ezagutu ginen, gure ametsa zan kafetegi bat irekitzea, lokala ikusi genuen, eta hemen gaude. Orain dela urte bat, junginan Kopenhagera, hor daude gustatzen zaizkigun kafetegiak, orduan junginan ideiak hartzea, pixkatze tendentzia zeukaten bertan honea ekartzeko. Gure produktuak ezberdinak dira, kaferen filosofia jarraitu dugu, azkenan espezialitatekoa da, beti jartzen dugu esne freskoa, produktuak ere lokalak dira, gortukoenak, jende asko dator eta oso pozik gaude. Gure kafetegia ikusi ez dute, orduan orain ze probatzea guaz sukaldera. Gure platera beneditar hautza da, lehendabizi jartzen dugu ogi briotxa, mantekilla egindakoa, gero hemen dakagu eneldo, tipulina, arautza temperatura baxuan eta saltsa holandesa. Lehenengo pausuei jartzen dugu ogia plantxan, olio pixka batekin, barreztau, etorri ginen honea eta hasi ginen probak egiten, eta jarri genuen kartan eta arrakasta handia hartu du, osake oso ondo. Gero ere egin dugu beste bertsio bat, izokinakin. Eta listo dagonean ja bueltan baten dugu. Bueno, ogia ja prest dakagu, así que guazen beneditarratza egitea. Jartzen dugu raiazpikoa gainean, hemen goizetikan 8:30 irekitzen dugu eta gosariak ematen ditugu, gosari gaziak ditugu, ere gozoak. Gero ere bazkaltzeko ematen dugu karta berdina, 3 arte, orduan sukaldeaz 8:30tik 3 arte irekita dago, eta gero arratsaldean 7 arte ematen ditugu meriendak. Arrautz hauek adibidez, asteburuetan egin ditugu 80 arrautz edo gehiago. Arrakasta handia daka, orduan asteburuetan izaten da ja kaotiko. Bukatzen dugu tipulinarekin, jartzen dugu pixkat eneldoa. Hau da gure beneditar hautza, ja ezagutu dezute gure gastronomia, gure lokala, sukaldea, eta nahi dezutenean gonbiatutak zaudete etortzea Somosera, hemen Donostian gaude, Antiguan auzoan, eta, bueno, hemen gaude Estefano eta ni zuei itxoiten. Eskerrik asko, agur! Agur! Haupa Paula eta haupa Estefano, zeleku txukuna dakazuen eta arrautzoiek ze gauza hona dian, Ai, ama, benedita arrautzoiek, Bueno, haber pasatzegean, eta gozari, brantxe edo merinde arbetin duna, afaldu, egozer gauza. Horrela jarraitu, eta gurean jarraituko deu. Bueno, hemen dakat ja, indetena ja, patata egosita dakat, egosi deu, urak endu jau, eta ni hasiko nahi ziten martxan jartzen,
esnekin birrinduko deu, behin azalak enduta, eta gero irinakin, gatza pixka botako jau, baratzuri ja iguale bai pixka barruan, eta ingo deu, masatxua prestatu, gio esan deun talotxo egiteko. Eta lehen esan deken hau pixka gehiago pikatu bergeniala, erraz, behituzak, bai, gaina, dana juntatuko ju. Hartuko gau horrela, eta hasiko haiz, bai, alde batek aingo jok, gero beste aldeak aingo jok, juntatukoek, eta berriz. Eta hola, hiru lau aldizitek genian, labanak dakakenak kendukoek, eta berriro berdina, bale? Hola, injo lau bost aldiz, eta ja, botako jau jogurra, bale? Bale, hau listo. Hoi jarraitu pixka gehiago pikatzera, eldeken txikiten utzi, eta ni esan dakoa arrautzakin hasiko naiz. Eta, bueno, zukaldean ibiltzea, desente, zukaldatzen dek etxian, gauzak eta izu? Gitzi. Gutxi? Segatik gezurra zan. Izenek zukaldatzei, gordun? Amak egin bat. Amak zukaldatzei. Amak egin bat. Bai, eta ni zukaldatzen dut, amaz dagonean. Bale, arrautzak, opasta, eta venga, aurrea, bai, ezta? Hori, arroza, bai, oia esprez gitzi, beldurra naten dit. Bai, Naizan kapaz, bai, heldu naiz kasi boxo kaskoa jartzera, oia jartzeko. Bai, Sekulako beldurra, bai, ez naiz fiatzen bat ere. Nere amaginarre ba hola, deke bai, etxin inoiz ez di jarri. Isabelitak, eta beti izate, joi, Isabel, betu, egin gozu, porru saldaba zeituan, da gero ja murriztuko zuta. Ez du jartzen, ez da jarrire. Nahiago lapikoa jarri, amuma ditu, eta berak esadita, egin hau, beste hau, eta horrekin. Bueno, eta leheno esatezun nahi, boxeo utzi zendula eta ikasten hasi zinan, ez da? Bai. Ze ikasi zenu, zertan juntzinen ikastea? Bai, berez ikasten nengoen hori, lehiatu bitartean, politika zientziak hasi nituen, eta berez ustera joan nintzen, eta lagun batekin topo egin nuen hor pasioan, lehioan, UPU-en, eta berak hartu ninduen holan belarritik eta esan zian etxera. Ez dizut usten karrera utzi dezazula, eta orduan jarraitu nuen boxeatzen, baina karrera utzi barik. Orduan gero bueltatu izan nintzen, ez nuen galdu matrikula, eta bueno, lagun horri esker izan nuen aukera jarraitzeko, gero gaina sarrerako nota igo zen pilo bat, eta hori, karrera hori egin ostean, historiako master bat egin nuen, eta gero irakasle izateko gaitzen duen masterra. Ona. Orduan, historian oso asko gustatzeik historia, ez da? Bai, gustatzen zait historia, bai, eta irakurtzea orokorrean. Eta ze gauza irakurtzitu, baina nogola irakurtzitu, historia irakurtzen dek, ozei gustatzen zaik? Bai, pizka danetarik, igual gutxien poesia, eta baina eleberriak eta entxeguak eta bai, ibiltzen naiz horretan. Gaina basek giat, tatuaje bakakela, hemen beso guztian, Picasson... Gernika, ez da? Bai. Eta zer nolatan inuan hori, behitu zazetxuku nahi indeke. Txak, ezin jo, hori bota honea. Bai, bota bertara. Hola, labanakin harrapatuzak, igual? Bai, harrapatu eta gero bota. Ukabilketan ez daki, baina sukaldaketan... Ondo. Eta nolatan inuan zean Picasson Gernika hor, beso guztian? Bai, bueno, izan da kuadro bat, pintura bada, baina kuadro bat nik txikitan betian ikusi dudana etxean, haun bat eitzitzeren etxean. Eta orduan beti izan dut berekiko maitasun berezi bat, baina zer ikusirik ez eukana kuadroaren esanahiarekin, edo nietzako zen hori familiako etxean zegoen kuadro bat. Eta gero, nagusi iten zara noski da, ikusten duzu zer esan nahi duen, eta... Aldi guk erakutsi, o...? Bai, noski, bai. Vale. Eta, batzu jagondo garbitu. Bai. Bueno, hau da... Ona, dotori, ahi. Ze polita. Alde jakin zein izan degen artista indikena hori? Zen hor Bilboko Zubiarten zeukan estudioa, baina ja itzi zuen, Maria dauka izena, eta oso harreman ona dauka berarekin, ze gorputzeko beste asko egin dizkiduerak, eta... Tatuaje asko azkar. Eta gaina tatuaje hau doainik egin zidan. Bai, galanta, Bai, sekulako lana, eta... Zema denborako zea tatuaje egiten? Bai, bili ginen urte bete do, bai. Baina horregatik, azkenean entrenatzen nengoen ez eta... Pusketaka, eta... Hori da. Una. Eta holan. Ze polita egin. Bueno, hemen bagitxaztik txirrik itxarka aurraka, lan hori indek, behitza, pasazagoain maiganian pixkat hori horakak, esetutako traputxu hau, pasaiok txukun, eta hemen dingoekena behitu. Pipermin pare bat hartuko dituk, bare bat, bostak egitza bota. Pare bat, txikitu ingoituk,
botako dituk hemen belarru zaintxuak, bertara botare bai, eta gero, hori ingo deuna da, ja, oliluakin eta ospinakin nastu beste boltxo batian, bale? Belarrak danak? Erdila bota jo, nahiko izango, bale? Eta hori hiru eta bestia esan dako. Bueno, eta euskerakin ere bai kompromiso handiakak, ezta? Zer ukabilkadan, zer ikusi asko sekak bai esan deken bezala boxeoa eskusa badekela, euskerakin aritzeko, ezta? Bai, hori da, gogoan daukat unibertsitatean irakasle batek aipatu zuela zelan gizartea den, berak irudikatzen zuela gizartea sare baten moduan. Eta azaltzen zuen nola gaztelaniak dituen hartuta sare horretako hutsune guztiak, kenduta bizpa hiru ez dakit bertsolaritza edo lako batzuk euskera hutsean direnak. Eta kontrara, euskerak oso sare horretako oso hutsune gutxi dituela bere ganatuta. Eta orduan nik nire buruari galdetu nion, zer egin ahal nuen nik, sare horretan hutsune gehiago eskaintzeko euskerari. Eta, erantzuna bere ala etorritzen burura, sala boxeoaren bitartez zerbait egitea, euskarari nola daiteko proiektu berri bat edo eskaintzeko. Eta nola da historia, nola kudeatzen dek historia da? Orduan, hola hasi nintzen bueltak ematen, zelan egin ahal nuen, eta okurritu zitzaidan, boxeo saio batzuk prestatzea, euskera hutsean izango zirenak, eta oinarri izango zutenak, doako ikastaroak izango zirela, eta publiko guztiarentzat biratuta, ez lehiatzen da bilen norbaitentzako, horretarako badauz gimnasioak, baizik eta modu erlajatu batean, kirola egin, eta bide batez, euskeraz aritu nahi duen edo norentzat. Ze ona, eta arrakastauki, jende asko eman dio ikastaruak? Bai. Eta doain hori nola kudeatzen dek? Azkenien ez tekerrexea doain ematea historik, ez da? Bai, gogoarekin, eta, esan behar du bai, laguntza asko jaso dudala horre auzoko dantza taldearen partetik, bihotzalain, ibiltzen naiz bai horre dantzatzen, eta boxeoa baino askoz txarrago. Geldik otea izen horietakoa izaiz, Ez, gustatu zait. Eta, hori, laguntza asko jaso nuen bertako kiden partetik, eta, esan behar dute bai, bertan dantza taldean ikasi nuela, zer den euskeraren alde doainik eta inolako bueltan zer espero gabe, ibiltzea lanean, eta bai, imaginatzen dute bai... Osa, ikori jaso guan dantzatik da, gero ikori eman nahi izan de gordo, ez da? Hori, bai, zenietzako dantza talde izan da, esparru bat euskera bere ganatzeko bai, da hizkuntza ohitura horik eraldatzeko, eta bertan ikusi ideal izan nuen zenbat jende dagoen lanean, eserren truke, hori, euskal kultura... Eta ikesaketeken da, no? Azkenian, igual bertsolaritzan bakarrik euskaraz zitekela, o euskal dantzetan bai euskaraz, baino beste arlotan berdia, bazkonien hiriburua hunditan euskaraz gehiago aritzia, ez da? Hori da, bereziki Bilbo maila batean. Ezke, gezur bada pentsatzea norberak bakarri bere gogoarekin egin ditzakela zenbait aldaketa. Eta Bilbo maila batean oso zaila da, ez bada zure ingurua edo zure familia oso euskalduna dela, etxean jaso duzula, eta orduan natural ateratzen zaizula. Ze Bilbon euskaldunak badauz, noski, baina azkenan hizkuntza jaso baduzu ikastolan edo hori, oso latza da egite aldaketa hori, ez baduzu topatzen testuinguru hori. Eta testuinguru hori da falta dena ez dagoelako. Ez dago eskaintza bat, ez dago kirol eskaintza bat, ez dago... Eta orduan, klase guztik erderaz ematen dira, gauza asko... Hori da. Adibidez, Bilbao kirolakeko zerbitzu hori publikoan kirola, jarduera guztia gaztelania hutzean dira. Publikoa, eta dana da gaztelania hutzean, ez badira gauza oso konkretuak, eta helburua hortik dator pizka bat, eskaintza euskerari, beste aukera bat, baina... Segero ni ustez behai, saiatu bargara, gazteengan pentsatuz bereziki, eurentzako erakargarria diren jarduera prestatzen. Gatezo, dantza bertso, baina bi gauza horiek, olako gauza euskaldunak ez bazaizkio gustatzen, itiare zuk esan desuna, boxeo pixkat, o pilates, o zer gauza, baina euskal giruan, ez da? Karo. Ze ona. Eta zema demora zuaz ja historia honekin martxan? Badira antolatzen edo, kasik 3 urte, eta martxan egon ginen hilabete bat edo, eta orain gabiltza lokal baten bila, laguntza bila, eta bilera pare bat egin ditut Eusko Jaurlaritzan, eta laguntzeko presta gertu dira, babes handia eskaini didate, hori aipatzeko. Osea, guain digan pixkak heldik handakak orduan guain ez daude klase horiek, nuna helda puntatu honei aurreiteko, edo... Bai, badeko pio bat jende galdetzen diala, berre izena eman nahi duela, eta non egin dezaken, eta baina orain gabiz hori toki baten bila,
egia eta... Bai, ondo kudeatzeko eta gauza txukuna egiteko eta ondo emateko, ez da? Hori da. Bueno, mendikan, deialdi bat, hemen dago, Daniel Prest, zue danei, bose euskaraz erakusteko, laguntza bihar diagu. Doa nahi deuta eman. Bueno, hemen txein detena da, nik hemen puretxo botateznia eta patatakin, eta hasi nahi zirina botatzen masatxoiteko. Baina bota dio barazuri eta perejil pixka lehenago, porque gero ja potologi jarriko zitzaiten da nastia zaiago izango zen. Baina behitu, Ahi da testurak txukuna hartzen, baina geratu behar du nahiko masakote, Hola, taluan masa bezala, gutxi gora bera, gero talo egiteko. Ba hori, orduan irin pixka gehiago botatzen jungo naiz, testura hori topatu arte. Bueno, eta aldi berian nire ogibidea irakaslea iz, ezta? Bai, hori da. A ber, gitxi igual, ezta? Oso ondo, betuzak, ikaina boseoleari egurre maioko. Frikzion, esate eman jok berua, bale? Bero pixate maiok, berta bota, hauek listo, eta gero botazak horrea olio, hor daun erdila eta ospina 8 tantu. Vale. Bueno, 8 tantu, txorrota txiki bat, vale? Vale, ados. Eta hor nire ogibidea irakaslea izbestela, ezta? Bai, hori da, Kirikino ikastolan Bilbon bertan. Bai, nabil lanean eta izugarri posi. Bai, Bai. Zenbagarren mailako gaztetxuekin. Bada, bigarren hezkuntza, lehenengo eta bigarren maila direla 11-12 urte, eta gero laugarren maila. 16 urte, 15-16 urte. Bai, eta oso poziz, giroa oso polita da, eta lankidekin bai, asko zaintzen naute, eta... Bai, azkenean lana gustatzen bazaizu eta giroa polita bada, askoz gehiago ezin da eskatu. Dudi gabe. Txe gustatzei gehiago, 16 urteko miagarrapatzea, 11akuak gozenek itei sufrea da zigein. Ba, sorpresa hartu dut, askoz be borrokalariagoa direlako umeak. Bai, 12 urtekoak eta bai. Bai, bueno, ezberdina da, 16 urtekoa ja heldutasun badaukate eta eurekin... Beste erabat esplikatu bertu gauzak igual, bai, hori da, arrazoitu dezakezu, bai, euren kezkak eta interesak oso ezberdina dira. Orduan, bueno, moldatu barzara. Ezin duzu hori bai ikasten nabil, Orduan ezaiz tutoria, historia mate dioko da nahi, o zen maten dioko da nahi? Ez, tutores naiz. Ointxe bertan gaztelania eta literatura emoten dut. Gaztelania eta literatura, hori da. Eta gero besti irakasgai batzu bai, balioetikoak eta plastika eta... Hori plastika nola ditzen. Gazteleran kostako zitzaizun irakustea pixka bai. Egizkuntzetan nahiko txarra izan nahi. Bai, nik ingelesarekin sufritu nun. Euskera, gaztelera eta inglesa. Irurak suspenditzen izian nizkiera, irakurten ikasi zagio, zeba horrena. Baina uste dislexikua bezala izan nahi zela eta kosta itezitaten irakurtzia, nerietzan letrak, beti numeruei beira. Bai. Bueno, bakotza beko... Semia daga eta iguala zetorrek. Bai. Ani kontrakoa, zenbakiekin, sufritzen dut tio. Bai. Bueno, hemen ikusezu, masatxo hau, pres dakat. Vale, izen musiak hori. Ordoa. Daniel, zondo ez da. Betu, egia esan, hau ez da seginduko, hortxe utziko jau gaina. Bai. Jarrituko mugitzen horre... Eman jau biru buelta eta hori listoak agia. Hau gordeko jau eta hortxe utziko jau. Eta bueno, hogi salia altzea, hogi jajate aldezu. Bai, asko. Bai, eta boxeoko dieta egiten nituenean, hori sufritzen nuen asko. Bai, ez jatea hogirik, bai. Bueno, guain jungo erreportai bat ikustea, Beizamako hogila, eta ikusiko zu eze hogi, earrete guen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, itxaso naiz. Gaurkoan, Aginondo baserritik, Beizamatik, hogia nola egiten dugun erakutziko dizugu. Bueno, hemen gaude Amaia eta biok, ogitxuria igera prestatzen, pixatzen, eta gero hain naiz forma ematen, lehenbiziko forma, gero loaldi batekiko dute, eta gero berriz formak emango ditugu, laberatu horretik. Ogi honek 10 orea daka, ura, gatza eta irina. Irina ekologikoa da. Hau da irintxuria erositen dut. Baina beste irinak dira espelta, garia integrala eta sekalea. Eta horiek hemen etxean egotzeitugu, baserrian. Dakagu hemen aldamenian errota bat, baserritarrendik erosi garia bertakoa Arabata Nafarrokoa, bertan egotu eta bertan ogia egin. Produktua mimatu egin behar da lehenbizi. Kalitatezko lehengaiak eta hortaz aparte artiza ueran egiten dugu. Forma ezberdinetan atatzen dira. Hauek dira borobilak eta hauek dira otarretan. Otarretan ipurdia jartzen diau beruntz, eta orduan
gero hortik irikitzen da, korteik ez du ber. Hauan loaldian gelituko dira ordu terdin. Eta bitartean sartuko ditugu besteak labera. Momentu honetan sartuko ditugu gari integralak. Hauek ja loaldia egon dira, eta hauan da momentua labera sartzeko. Korte bat ematen diogu, gero hortik irikitzeko ogia. Hasi ginen 2009 urtean. Baserriak ditu 200 urte, eta bertan dago txinako labea. Eta hori izan zen, ogia egiten hasteko arrazoietako bat. Momentu honetan, sartuko ditugu espeltak. Eta espeltak dakae beste korte bat. Ogia egiten ikasi dut biolur taldekoekin. Gero baita ere ikasten dut asko nire kaxa, autodidakta. Orain sartuko ditugu ertainak. Ogiak egiten ditugu aztian bi. Merkaturako, astearteko merkaturako azpeitirako eta ostialetako arratsaldeko merkaturako. Zuzenean saltzen dut asokan ni negoten naiz, asteartean eta ostiraldean. Bezeroekin dakaten harremana oso garrantzitsua iruditzen zait. Lanbidea ez da bakarrik ogiain, salmenta ere oso importantea da. Bueno, hemen ditugu gure ogiak. Probatu nahi banzue, etorri azpeitiko azokara. Astearte goizetan edo ostiral arratzaldetan. Eskerrik asko, ondo izan, aio! Itxaso, bezarkada handi bat, ze hogi txuku nahi dezun, eta ze fundamentu da gazun. Eta, getaitik ikustegean. Bueno, bezarkada handi bat, jarraitu horrela, eta betikua, gu gurian jarraitu berdeu. Bueno, esan dakua, hemen txe, saltxa bat indadakau, hemen geneukan, gurina, espeziakin. Hemen dakau, beste saltxatxo bat, jogurra, menta eta baratzuriakin. Hemen indeu, beste belar usaintxuekin da piperminakin, inbiar deuna da guain. Prejitu, siaserbak, eta baitare, hogita lotxuakin, bale? Hauiek, behitu, hemen jarriko eskit, iretzako, eta irin pixkat emango hit. Behitu. Ingo ekena dek, hartu pixkat, espeatzeko, pusketatxo bat hartuko eko horrela, eta txikiak ingo izki hau, bale? Talituak izango ditu ezan. Hemendikan pasatzen dek, hola, espeatzeko, eta gero, talitu egiten dek, horrela, bale? Eskerreio, ez dira fin-fina utziko talua bezain fina, Ondo, venga, hartu bi, eta iruz ezkaunian, irura batea botako izki hau, hola, irura batea ateatzeko, bale? Venga, hemen goziote bai, martxa hemen oliu bai, esan dakoa, siaser bat prejitzeko. Siaser bat ingo deuna berezian, usten dek noizo noizin detela hemen. Da perejil prejitu eitia bezala. Da zehose, ingo deuna prejitu, gero papelian zukatu, eta kurruskari bezala usteko, bale? Bueno, eta, Daniel, zeintzuk izan dituk ire referentiak boxeo munduan? Bueno, lehenengo referenteak boxeoko mundua ez duzunean ezagutzen dira zure inguruan dauden holan boxeolariak lehiatzen dauzenak zuazi aurretik. Eta gurean, beti izan ditut horre referente moduan, Andoni Gago, Kerman, Jon Fernandez, izan direla pizka bat bidea ireki dutenak, gainera, garai batean zeinetan boxeoak ez eukan gaur egun daukan indar berdina. Bai, beste igual lurraldetan baina hemen Euskal Herrin, igual Bilbon hartu dula indarra pixkat, ez da? Bai, garai batean... Kerman hemen izan nuan gurekin, arra sandwicha ingenean agoatzen, elkarrekin. Earki jantzilan oso ikan hemen da junuan guztua. Bai, bera badauka, erru horren... Erru handia, ez da? Bai, jende asko mugitzen dagoelako. Eta ni uste hori da, bai irit, bai oidek. Afizi joan eta jendian, bai. Eta Gagore, bai, Gago urte asko dihua gaina, ez da? Bai, Gago eta Kerman izan dira bideo hori urratu dutena, beste batzuekin, baina lortu dutenak oihartzun bat, eta gainera sekulako arrakasta izan dutenak, Europa mailan txapelketak irabazi, Amerikako estatu batuetan burrukatako
burukatutakoa dira, eta, bueno, ba... Irietzai gelditzen txitxare pixkat, area pixkat jarraituko bauan, zehai, akaken osasunakin, buruakin, eta seguru arrakastak lortuko ditu, ala, ez da? Horregatik, larregi ez noa entrenatzera, ze beti sartzen zai gogoa dana utzi, eta horregatik, bai, beste gauza batzu eta frontoia edo beste gauza batzuetara, zer bestela... Frontoian zei biltzea, paletan edo paletan eskuz edo eskuz be, bai, eta, bai. Gehien gustatzen gana eskua da, pasake gero eskua, ba hori. Birrinduta. Kustuta, eta, claro, bai. Nire, bai, gehiena gustatzen zaitek, ni palan ez zaite gustatzen, porque sorbaldeko minakin galditzen hau. Bai, bai. Nola inbeste luxatzeken, da gaina beti eskubila askoz gehiago erabiltzeken eskerra baino, idin bat, eta gero sorbaldeko minakin gelditzen hau. Bueno, eta ze hobi gehiago iteituk, ze gauza iteituk. Ba hori, gehien bat hobi moduan holan kirola eta irakurtzea hori da gehien maite dudana. Vale. Eta bidaiatxoen bat, edo kanpoa juteaiz, edo... Ba, kanpora gitxi, bai, zegu normalan oporretan bakion eta ibiltzen gara, horra mumata itxitzeren etxean, eta... Ezin hobe. Bai, horre... Ertutik urrutia jungabe askotan honen abiz izatek. Bai, horre oso pozik, oso gustora, eta... Hau kontuz, beti txapela jarri, Berua otea, ura dakae osto freskuak, eta arriskutsua dira, olio berua beti da arriskutsua. Hemen esan deuna, botako deu, plantxan bezala ingo deu, ia olio gabe, bai, zuzenian. Igual tanto botako jotola gainetikan, baina plantxan bezala dira, vuelta eta vuelta. Vale, temperatura gora, bueno, bagiztak txerrek itxarraka, ia da nahi indadakau, bueno, gauza tingo deu, ja, beitu. Arrautza botako ditugu, uretara, 2 minutu, esan dut 3 minutuan nola ingo diala, kusiko zu, tita batian ingo dia, arrautza hauek. Bat bota jau, eta besteare bai botako jau, eta pixka zua jetxiko zeu, ez ibiltziak gehiagi dantzan. Vale, horrela xe, bera, vale, eta bani joa, kontuz, beti prejitutako gauzekin, arpegila urruti. Vale, eta hauek, kanpora. Ni usten dut gure platera iteko, badakaula ja nahikua. Gio ingo dutu gainontzekoak jaten jarraitzeko, Bai, negestela hemen mundu guztia beira egongoa, eta danele bakarrik ez du jango gure jatez dugu. Vale, hau, horrela xe. Eta, pinaziak, hemen txedakau, tematxua, hau, behitu, epa, hau, guelta emozio, bai, horrela xe. Epa, ia, kolore polita hartu zigutek, Vale, eta bueno, borrokalari guztiak, nola da, revolver, Kerman, vale, nire basekal dagun bat dekela el tigre de Zarauz, Jaime Urdan Pileta, eta etxekiatik eukiko, motia, ez da, boseo munduan ia lan jartzen zaino emotia, ez da? Bai, bueno, deustuko tigre edo... Deustuko tigria itzan? Bai, etxe ondoko eskultura galata. Ona, osea, Jaime bezala ordun, ez da? Bai. Agero lagune flako, hori, argaltzua izatearren, eta... Bai, eta boxeo estilo lan... Bizia, askarra. Igo horietako askarro horietako izango izan, ez da? Zenba kabilka da ematia dazkak konbate batian? Konbataren luzeraren arabera, ze profesionaletan 12 asaltoko konbateak izan daitezke, amaterre 3 asaltoko konbatea dira. Ez que batzuta, nik gustatzen ikustea, eta telebistan ikuste ditu boseo izarrak eta olakoak eta... Jo, baina, ze desberdintasun dago, bueno, hori futbol partida baten bezala, o pelota partida baten bezala, baina, jo, ez badia lehiak, ez badia aurrea botatako boxealari ja, nik esaten, mikatxiz la mar, Bai. Iri ikustia, seguru, placer bat izango gola, iezitan atzian geldituko, ez da? Bai, bueno, eta askotan gertatzen da, jendeak txistu egin boxealariari, ez talako behar beste borrokatzen, hor, bueno, tradizio ezberdina dauz. Beatea dadila, Hori dinaunik, bai. Bueno, hemen ikusezu, azpi jarri dio, jogurra, baratzu jakin, eta... Botako da hemen arrautzatxo bat, jarri eta hemen beti ura, ez botatzeko honea urakin, bale? Pixka papelian pasa, uraken du, hemen sekau hau, eta gero esan dugu, pare basaltxa, bota berdi oskiola, Hemen dazka prestatuta. Azteko, botako dio pixka, gurinein deuna hemen, piperrautzakin, horrela. Bale, hau, nahiko. Gero, beste saltxa dakauna hemen, botako dio, bai, 2 vuelta eman bota baino lehenu, eta hemen dazka piper nina, eta bela rusaintxuak. Bale, bai botako dio.
Turkia erara pixkatola desente espeziakin eta hola. Kostatzen zaizkikiri espeziak eta, salia aiz? Bai, ez eit importa probatzea. Normalan, zerbait sukaldutu behar badut. Bai, ez dugu asko erabiltzen etxeko ohitura guriak ez dialako olatuak. Piperresilla eta... Piperrautza, eta batzuia, eta... Baina, gozatu bai. Noiz binka, bai, ondo zio hori. Hori oso ondo zio. Gero jarriko dugu kurruskari bezala. Beitu, Sarata. Sarata, jarriko zio hemen horla gainen. Eta, guain, amaitzeko historia. Pare bat patata berezi, prestatu ditugunak. Bat hemen, eta bestian, Bueno, eta hemen txein di jau, gaurko platerra, deustoko tigriak, ez da zautzeko txantxangorriak. Ona, hore bat, eta jarraitu euskara bultzatzen, beharrezkoa dakauta, eta hortxe, eurra ematen. Ados? Eurra eta euskara. Haupa denen. Hora.